Kaixo, gaur ikusko dugu nola sortu ditzazkegun Creative Commons lizentziak. Horretarako, sartu behar gara helbide honetan. chooser-beta.creativecommons.org Eta hemen daukagu lizentzia mota aukeratzeko. Creative Commons lizentzia mota aukeratzeko. Gero guk nahi dugun dokumentuan edo web horrian sartzeko. Beraz, lehenengo pausoan, do you know which license you need? Ze lizentzia nahi desun erabili? Nahi duzu erabili? Bai edo ez? Kasu honetan jarriko dugu bai, behar dudalako lizentzia bat, ematen diot next botoiari, eta hemen aukeratzen dugu nahi dugun lizentzia mota. Asko daude, ikusten dezute. CC BY 4.0. Bai, honekin bakarrik esaten dugu, aipatu behar degula egilearen lan hori. CC BY SA 4.0. Honek esan nahi du, guk, lizentzia hori jarrita, derrigortzen diogu beste bati erabili nahi badu nere lana, lizentzia berdina jartzera. Hau da, CC BY SA lizentzia jarri behar du. Hau da, nere egiletza aipatu behar du, eta egin dezakena da, lan eratorriak edo deribatuak sortu, lan horretatik. Edo CC BY ND. CC BY ND esan nahi du nire egiletza aipatu behar duela eta konpartitu edo kopiatu dezake lan hori, baina ezin da lan hori moldatu, ezin da lan berriak sortu. CC BY NC esan nahi du nire egiletza aipatu behar dutela, eta baita ere, ezin dutela komertzialki erabili nire lana. Lan eratorriak sor ditzakete nire lanetik, baina ezin dute komertzialki erabili. CC BY NC SA esan nahi du erabil dezaketela nire lana, nire egiletza aipatuz, ezin dute komertzialki erabili, eta gainera lizentzia berdina izan behar du, lizentzia honen berdina izan behar dula. Eta azkenekoa da restriktiboena, CC BY NC ND, hau da, erabili kopiatu dezakete nire lana, nire egiletza aipatu behar dute, ezin dute komertzialki erabili dirua irabasteko, eta ezin dituzte lan eratorriak sortu. Hau da, lana dagoen bezala utzi behar dute. Ni kasu honetan, erabiliko dut, kasu honetan, imaginatu erabiltzen dudana, CC BY NC SA. Bai? Beraz, ematen diot next botoiari, eta orain, jartzen dugu hemen nahi dugun izenburua lanari. Adibidez, jarriko nire lana. Bai? Creator of Works, zein sortu du? Nik sortu dut, jarriko nire izena. Link to work. Link to work esan nahi du hemen nahi badegu jarri gure lanaren iturria. Hau da, klik ematerakoan, lizentzia horretan, jungo gara zuzenean lan horretara. Oinarrizko lan horretara, baina kasu honetan ez dut jarriko. Link to creator profile, nahi badegu guk baldin daukagu sortuta blog bat edo gure profil bat, zuzenean jutea gure profilaren web helbidera.
eta year of creation. Noiz sortu dugun gure lana. Ni jarriko gauz honetan 2024. Eta ematen dio don botoiari. Beraz, hemen eskubialdean ikuste duzu nola sortu den lizentzia. Nire lana, jarri dut izen hori, 2024, urte horretan sortu dela, bai Ricardo Albizu. Hau da, nik sortu dudala, nik egin dut, is licensed under CC by NCSA. Hori da, lizentzia mota. Hau da, ze lizentzia mota da hau? Ba, lana konpartitu edo kopiatu daitekela, baina nere egiletza aipatzen bada, bai horrek esan nahi du, gero NC esan nahi du, komertzialki ezin dela erabili nere lana, oda, dirua irabazteko, eta SA esan nahi du, ba, derrigortuta dagoela nire lana erabiltzen duenak, lizentzia berdina jartzera. Eta sor daitezke lan deribatuak edo eratorriak nere lanetik. Eta egin behar deguna da, nahi badegu PDF batean edo Word horri batean adibidez sartu, ba, egin beharko dugu kaptura bat, pantalla kaptura bat, bai, kopiatu hemendikan, eta jarriko genuke, sartuko genuke, gu nahi dugun Word edo dokumentu, edo Google dokumentu batean, edo PDF batean, bai? Lizentzia hori. Hemen daukazut ere bai, HTML. HTML da kode bat, bai? Guk kopiatzen dugu kode hau, kopiatuko genuke kode guzti hau, eta sartuko genuke web horri batean, bai? Ez dokumentu batean, edo PDF edo Google dokumentu batean. Baizik eta hori da sartzeko web orrialde batean, bai? Horrela, sortuko litzateke, lehen ikusten dugun irudi hau, baina beste modu batean agertuko litzateke, bai? Lerro berdinak agertuko lirateke, baina web orrialde gu sartu dugu web orrialdean, bai? Kopiatzen dugu hemen, eta gero sartzen dugu gu nahi dugun web orrialdean. Bale, ba, hau da, lizentziak nola sortzen diren, horri buruz jakin behar dezute.